Kaixo eta eguardion guzti horiek, gaurkoan oilaskoa prestatuko du gure saioan eta Peruko erara gainera. Baina ez da inorretoriko Perutikan, baizik eta Bergaratik etorriko zaigu Carmen, bera baserritarra da eta barazkiak hasten ditu bere baserrian. Kaixo lagunak, eguerdion eta Carmen ongi etorri, zer moduz? Ondo, oso ondo. Bergaratik ala Soraluzetik etorri zea. Bueno, ni zetez plasentziakoa naiz, Soraluzekoa, baina bizi urte askoan ja Bergaran bizi naiz. Bergaran, eta zure baratzak eta zure historik handazkazu, ez da? Bai, etxia, baserrixa, seme-alaba, gizona, Bergaran dauzkat. Ba, etxagoe baserrian egoten da Carmen, gaur ez dugu barazki gehiagi ingo, baina bueno, oilasko bat ingo dugu Peruko erara, eta aldi berian ondo pasa, eta ikasi zeitezun baserrian. Ados? Oso ondo. Adi lagunak saio bikaina datorrek. Bueno, lagunak eta Carmen, garatuko izut pausuz nondik noa ibilko den errezetakin, bale? Bueno, ingo deuna da oilaskoa, hemen dakau erramua eta piper beltza, ingo deuna da egosi. Egosi txiki bat emango jo, gehiagi gabe, 6 minutu. Gero bizardezkakinola, desilasatxeko moduan gelditukoa, eta ingo deuna da, dena separatu. Dana ari jaketateako ditugu, baina hoi geho sartuko deun asketa batian prestatuko deuna, bai, baratzuri, eta tipulakin. Ondo potxatuko ditugu, hemen jarriko deu mamilla esnetan, gio ire papilla bat ingo deu, eta baita ere botako deu, ja, tipula potxa indadon gainea, eta hemen dakau aji. Honek emango jo gaurko sustantzia eta Peruko sustantzi hori. Ikutua. Eta hori pikantia da, kontu zibiliko gea, gaur pikantia ez zaio nahi gustatzen, igual hori aldatu inbiarko. Baina, bueno, ikusiko zuzen nasketa eharra gelditukoan. Eta hoi, murrizten nahi danean, gio botako dugu oilaskoa ere bai bertara, botako dugu hemen armendola hautza dakau, armendola irina, botako dugu baitare, eta hemen dakau esne lurrindua. Letxe evaporada, ditzen dana. Eta ingo diuna da, pixkanaka botatzen joan, eta murrizten, botatzen eta murrizten. Eta geho oilasko saldakin berdina. Eta horrengo deu, oilasko txo bat, saltxa ehar batekin, pikantito, eta sustantzia errakin, plater gainean jartzeko, gazta botako jo azkenengoa, eta platerean jarriko deu. Eta esan dakoa, hemen dakau, batata, da patata gozua. Ingo deuna da egosi, gero ingo deu zuritu, patata bezala moztuko ditugu bastoitxo batzuk, eta sartaiti pasako ditugu. Markatuko ditugu, eta lagungarri hori gutxi balitz, gero aliño berezi bat ingo dugu. Aliño egiteko ingo duguna da, arrautza egosita honian, botako jo, oliba beltza txiki inda, arrautza txiki inda, perezil pixkat olioa, eta ingo dugu vinagreta hori, patatai gainetik botatzeko, eta oli asko ere bai pixkat. Eta hori izango, errezeta pixka berezila, baina gonbidatu paregabila. Bueno, ni hasiko naiz, oilaskoa egosten, eta zu lagunduko jazu betu. Adibes, hemendikan biharko ditut. Lau ale, baratzurianak, eta gero denboa balin bakau, tipulare bai txikitzen jungo gea, bale? Osondo. Nik aurreatu behar dituk egosketak. Bat, patata egosten jarrikoet, arrautza egosten jarrikoet, eta oilaskoa ere bai. Bueno, eta konta iguzu, zerrekin naizia baratzian guantxe, zer dakazu guantxe? Bueno, hone tomatiak, lekak eta, bueno, porrua bai, porrua isa saiatzen naiz urte guztian eukitzen. Vale. Porrua guretako erreginetako bada, ez da? Porrua beti... Porrua da oso edarra jateko, medizinala, ze azkenian norbea ahiak inda honian be porruzaldi hartzia da oso ona. Kipula dare, patatak, piparrak, gindiak, bueno... Berenjenape bai, bai, ondago puripurian. Puripurian. Guan jazte zeate ja neguko historiketa prestatzen geho, neguko sasoiko barazkik eta aurrera emateko? Bai, bueno, ja landatuta dauzko, ja datorren hilean hasiko die, bueno, asa, koniflora, brokolixak eta horretanak. Vale. Bai. Bueno, kontatu jendia jazteko etxauen baserrian nun da ono? Etxaue baserria Bergaran dago. Vale. Bergara arrasateko bidian hango izan. Aixelekua. Eta, bueno,
Eta egisa esan da, bizta edarrekin gare, baina, bueno, igual ditxarra sartzen danian be, ba, alakutxia da. Triskantza, ez da? Bai, hori da. Bueno, hori nea eta baserria hemen dagan, osea, aia bidian zautza da, bendik, tontorra bada, eta deitzea lau aizeta. Tontorra daleko. Eta esate guaitak, hau bosta aizetare bada goitik ebai etortze zaigu hemen, alde guztitatik etortzea. Eta zuen leku ere, aizelekua da orduan. Bai, aizelekua, eta gainera joten da benian, ba, alde guztietatik joten dau, izan ego aixia, izan ekialdegua, mendebala, ifarra, danak hartzen ditugu. Eta zezan bihar nizun, zer da, txontxorra bate bai edo... Bai, muño bat, berez. Vale. Muño bada, eta muñuan eitzen dau lautada bat bezala, lautada erdi-erdixan kokatuta dago baserrixa, eta gero baduku aldapia bai eskerretara eta bai eskumetara. Alde baten bergara duku biztan, eta beste kaldera arrasate duku. Eta bertan, baserrian, zuz oral luzekoa izan da, nolatan bukatu ezu bertan? Ba, begira. Historia Luzia, bale ma, motxan kontau, Ez da Luzia. Ba, gauzia da, ni nere, bueno, gaur egundan gizonakin, ba, joaten ginen asko mendira. Gu oso mendizaliak izen gara. Mendizaliak, ba hori, oinez ibiltzekuak, trekinak eta trabesiak eta itxen ginen zen. Bale, on jota eta eskaladak eta hori alde bate hau txita. Eskalada, bueno, tarteka sortzaten ziren, bai, ibiltzakoa gara bai eski trabesian, eta, bueno, mundu hori, bai, gisa da, bai, asko gustatzen jakon. Orduan, asteburuetan isa Pirineos aldera eta mobitzen ginen. Euskal Herrixan bai, itxen ginen zen gure irten aldixak. Orduan, ba, bueno, ja aia usanian, ba, sasoia, ba, bueno, ba, ja planteatzeko elkarrekin bizizatea eta juteko, ba, eskondu aurretik, aukeriok eginuan baserri zar bat erosteko. Eta, bueno, baserrixa gisa da, soziedade bezala erabiltzen zebela, baina, bueno, teiatu eta zeo zer konponduta zeukan, baina... Txukundu bihartzan. Baina txukundu, bai. Eta orduan, zuek kale humiak izan zeate, o beti baserri izan zeate, edo... Ni berez, baserrikoa naiz, baserrixan jaiotakua, azitxakua, eta nire gurasoa baserritxik bizimodua ateratakoa. Baina nire gizona kalian bizi izan, baina asko gustatzen gako, natura, baserrixa eta dana. Eta orduan esan ginoan, bueno, ba, aukeria duko baserri hau erosteko, ba, eskondu aurretik baserrixa erosi ginoan. Eta gero, ba... Askotan pentsatu ez noiz, kalea, jungo geha dana hau saldu eta berrio kalea. Askotan. Katxiz lamar, Askotan planteau izan dut, eta gaur egun noixian behin urtetzen jata morro hori, eta esaten dut, dana saldu, eta neube hankasoa egoteko goguak indago. Bai, egia esan batutan soziadiak hori tegu, eta gero laguntzako bestiak, eta askotan esatezu, ia prestatuta dago bizitza hau zure lanakin, eta gero, taberna junta garagarruak edateko, ez da? Bai, eta hori baino zera da, azkenian baserrixan filosofia da, ba, lan asko inbiar da, osea, nahi bozutxuku neukitzia... Une oro, beti zeo zein gabe, nik esatet, beti zeo zein gabe, Beti lagatzen zuzeo zetan, mikatxiz laga. Sekula ez da bukatzen. Begula ez da bukatzen. Hori da, beti da hobetzia. Komuna kaja da arroz sin fondo, sartatu, egin da sekula beti geixa huitzeko eskatzen dago. Tan, bakarrik eotezea zuta gizona danakin, edo zenek gehiago laguntza izue? A ber, nik hortuan ni bakarrik biltzen naiz, eta laguntzaile bezala dauzka seme alabak. Bale. Noixian behin kipula sartzia edo batzia edo patatia. Ba, iso ze potolu atokatzean ian. Hori da, ba, orduan eskatze dut, mesez, etorriko zaet, eta... Olin, eskani daukat gauzak itxeko, ez da gizien beti daukizeo zer, eta aurretik esan da, akaso, eren planak, ba, bueno. Igual institutuen planak nahi eta ez juteko area, egun hortan. Zaiatzen die. Egisa da, ba hori, beti ez daukatela laguntza hori, baina zaiatzen die eran. Eta gizonare bai adibidez, etxen iteulana obilo baserretik bizizeate, edo berak etxetik anpoetin berrezatu lana? Berak itxen dago, beran lana dauka, beran autonomua dabe bai, egisa da alde horretatik, ba, bueno, horarixo aldetik eta flexibilia da, baina bai, berak dauka, beran lan. Bere lan, bere hogi bidia. Eta zezan behar nizun, nun saltzen dituzue zuen produktuak, nundik noa ibiltze zeate? Ba, ni joaten naiz hastian bi aldiz azokara, Bergako azokara. Bai.
Orduan, han daukat ja posto bat hartuta, ayuntamentuan eta danekin, eta, bueno, ara joaten naiz, astean 2 aldiz. Astean 2 aldiz, eta 2 egun horietan iten dira zure salmentak, edo bai etxia juten da jendia, edo egun horiek dira. Ez, egun horrek. Beste egunak laneako. Eta zesan bihar nizun, jende asko dago merkatuan? Barazki saltzaile asko zaudete, bertan? Bueno, baten batzu bagare, osea, ez dakit, oin ziur esaten, bat, 2, 3, 4, 5, 6 bat, bai. Badare, bai, juten gara azoketara. Eta dana barazki gile zaudete bertan, edo gauzak gehiago bai topatuko ditu? Bai, gero aparteko jentia badago, azokan bertan karnazerua badago, beste izozkixak eta saltzen ditzunak, bai. Horre, produktu kongelauak edo saltzen dituna, hori da, bai. Eta hon momentu honetan azokia bera dago reformatzen. Eta obretan dago, orduan zati bat itxitxa dauko. Orduan, salmenta geixena zapatuetan izaten da. Eta hor zapatuetan etortzen da jente geixau saltzera. Etortzen die estremeñak, Extremadurako produktuekin, gaztaia, txorizuak eta aceitunak eta gauza hortaiko pila bat. Etortzen da beste bat bakillaua salauakin, beste gozoki gauzekin, frutole horrak eta gozokinakin bebai. Eta, jende asko moitzal da merkatua, balda, o martxa, o pixka gehiago bihar deu, edo... Zapatuetan nahiko... Goraka dijoa, beraka dijoa, o nola dijoa panorama? Sasoi hontan, jente gutxio mogitzen da. Zeatik, azkenian... Hemen zauz alden gehiago, eta han barruk alden gutxio, ez da? Hori da. Azkenian, bertako jentia, azkenian, azte buruetan, alde itxen dau. Bergatik alde itxen dau, urtetzen dau. Bigarren etxetara, edo bestela azte burua pasatzea, Kampinea, o bestea, o... Danadalakoa. Orduan, igertzen da salmenta gutxio, bajatu itxen dala. Hori, udan. Eta, hemendik aurrera, setiembretik aurrera, igertzen da, jentia geixago dabiela, jentia ja erdi bueltauta daola, edo geixena ja etxera torritxadare, orduan, ja salmentak, bere honea bueltatzen dira. Hori da, hobetu itxen dira. Eta orduan, zuri tokatzen zaizu beti, baratzen ibiltzia, dena jasotzia, dena eta merkatu da jutiare bai, dana zukiten dezu? Bai, nik naiz, azkenian, nire zaila ez da hundixa, orduan nik horrela pentsauta dukat, nik ekoiztu, eta bideratzia nik salmentetara. Claro, zu indezu tamainu bat, zuk kudeatu alizateko, ez da? Hori da, bai dare momento batzuk, gentia behar dutela, ez da? Hortarako, ereiteko, oso zeiteko, oso zeola... Batez be, batzeko, landatzeko, porrua landatzeko adibidez, edo kipula landatzeko, eta gero batzeko izeten da. Eta gaina batzutan izatea zerura behitu, girua behitu, eta bi egun eta ni miardet, eta... Bai, hori da faktore bat, guk ezin duguna dominau, eta egisa da, eragina handixa daukala gure lanetan. Nervio puntuak ematezkizu, nervio puntuak azkenian presak sartu ez zuenean, ez da? Eta izurritia be, bai, azkenian, aurten adibidez, netako... oso txartoz, eukine banor ekainan, sekulako txingor zaparradia botatzeko. Alden da josuna bai, ez da? Hori izen zan gerora, urrengo astera. Urrengo asteak, aste izen josun hortan? Ez. Bitarteko hortan, edo? Ekainak amabixan, bergaran botazeban kriston txingorra, eta ez bergara guztian, botazeban ausoka. Bai, uberako hausuan botazeban sekulakoa, eta gure gainean be botazeban, baina sekulakoa. Egundokuare, bai. Eta horre, klaro. Bai kipuletan, bai patatetan, eta orduan puri-purian zeren generua, jota triskantza. Bertan bera. Gauza horiek kistonek izaten dira, zeatikan. Behitu, hauek da, baina gero gaizki atetzen nian gauzak inorrezta kontuatzen, ez da? Ez. Jendea kontuatzea, behitu tomatia, zizaio, saltzeu, ondo bizi da, bai. Eta gaizki atetzen dianean gauzak? Bai, inorrezta akordatzen. Ez daukazu, klaro, batzen nahi dozu. Aurten basagarretan hori be eragina handixa dago. Basagarra txikitze honian ja justo marrutzen itena izanian. Gurian adibidez, aurrekuan egon itzan begira, eta kristonale pila doka, baina asko dare ikututa. Ja, eta gero salmentako ja ez dute balio. Ikusiko, zelan dato zen, ikusiko udazkenian hor setiembre inguru horretan, zelan dato zen zagarrak, edo salmentako erabiliko egun, edo bestela sumotarako. Eta, baina bai, azkenian, udaberrixan eitzen daben girua, eragina dauka, gero usta... Usta guztian, Usta hartzeko orduan. Hemen indeuna, esan dakua, oliaskua,
egozita dakau jaia. Batatare bai, arrautzare bai, hemen tipula eta batzu jarri dugu martxan, eta jungo geana da, erreportai bat ikustea. Oso ondo. Komposta egitea aldezu, komposta. Bai. Nik itxen dut reziklaje zirkular esaten da bezala. Ona. Egisa da, Ze garrantzitsua. ondoki guztiak danak gure etxian itxen duz. Osto zatarrak eta da esena, goiuei. Edo azen osto horrek pixkat itxutsisa da esena, konejuei. Eta gero, beste guztiak komposta itxeko. Kompostera, ze ona. Eta primeran. Guantxe jungo gea, galdamesea, erreportai bat ikustea, eta bertan Robertok ikusiko zuen ze ondo zaintzintun bere baratzak, eta ze kompost txuku nahi teun. Guazen ikustea. Oso ondo, primeran. Opa, Joseba, egunon berriro, Robert naiz, Galdamesekoa, gogoratzen duzu? Hemen Artesoro baserrian gaude berriro. Bueno, gaur, hemen ikusiko duguna izango da gauza berri bat, komposari buruz hitz egingo dugu, baratzaren gauza importantena. Bueno, pues Galdamesen gaude, baso batean, Artesoro ondoan dagoen baso batean, eta zergatik baso batean zen eta basoetan sortzen da, bere kabuz, sortzen da komposta. Komposta da gai organikoaren ustalketa. Oxigenoarekin ez du hartxitu behar. Nola? Normalean, udazkenean, jausten dira hostoak, eta hostoak estaltzen dituzte lurra. Eta hosto horiek izango dira janaria lurzoruko somorroentzako. Beitu, sorte izan dugu, zen eta hemen dago unzango bat, hau izango da somorro baten mota. Aritzaren hosto honetan ikusten da nola janduteia. Txikitzen diren material organiko horiek izango dira errezago jateko, kakotzaren artean, perretxiko eta bakterientzako. Eta perretxiko eta bakteriek amaituko dute prozesua askatzen gai organiko horrek dituen gatz mineralak eta ongarri guztia askatuko dute eta geratuko dira lurrean. Lurrean baldin badaude, zuhaitzen sustraiak edo baratzan barazkien sustraiak, zurgatuko du beraiek askatu duten ongarriak. Eta beti izango dute ongarria beraiek erabiltzeko, landareak erabiltzeko. Osea, azken finean, komposta da materiaren zikloarena. Komposta dago naturan, egiten da egunero, momentu guztietan, eta guk kopiatu behar dugu, zen eta ezin dugu egin hobeto. Bueno, etorri gara komposta egiteko leku batera. Bi bidez egiten dugu komposta. Hau izango da, ikusiko dugun lehena. Meta batean egiten dugu. Eta meta honetan egiten duguna, normalean erabiltzen dugu baratzara eramateko edo mindegiak egiteko. Zer materialak erabiltzen ditugu? Etxetik ekartzen ditugun gai organiko guztiak. Bananaren azalak eta soberan ditugun organiko guztia. Eta, ikusten duzunez bezala, ere bai erabilitzakegu muskuiloen oskolak edo nabajaren oskolak edo arrautzen oskolak. Animalien gaiak dira, baina utzik daudelako, okelik gabeko hondakinak direlako, hauek dira kare iturri bat. Igaduraren bidez joango dira askatzen hementxe bertan dauden mineralak. Botatzen ditugunak ez ditugu txikitzen. Hau importantea da, eta txikitzen baldin baditugu gauzak, aireak ez du izango hainbeste zulorik zeharkatzeko meta. Eta hartzidura sortuko da. Hormak eginda daude sare batekin, eta honen bidez sartzen da airea. Estali dezakegu lastoekin edo bedarrarekin. Oso importantea da, konpostmetan ate bat izatea. Zabaltzeko, eta holan ikusten dugu nola dauden materialak eta atera ditzakigu azpian daudenak eginda daudelako. Hau, somorroz beteta dago. Eta somorroek 3 hilabetean zehar egingo dute lan. Eta azken finean, azpitik ateratzen duguna da lehen ikusi dugu baso batean. Komposta, gauza bera. Basoko lurraren usaina badu eta usain hori beti badakigu zein den. Horrek esan nahi du oxigenoarekin ibili dela.
ez baldin badu olako usainik, eta usaina oso txarra bada, horrek esan nahi du hartxidura egon dala. Bueno, orain egingo duguna izango da, karretilla, bete, eta baratxara eramango ditugu, aterako ditugu materialak. Eta orain erabiliko dugu konposta. Oso importantea da beste gauza bat. Parada bakoitzak ez du ematen bakarrik ongarria. Ematen dituena da ongarria egiten duten langile pilo. Zertan langileek jarraituko dute lana gure baratxan. Bueno, eta hemen gaude bigarren bidea erakusteko. Bigarren bidea da gai organikoa, zuzen, bota, baratxan. Holan babesten dugu lurra eta prozesua hementxe bertan gertatuko da. Bueno, Joseba, hau izan da gaurko saioa, espero zure gustukoa izatea, eta hemen geratuko naiz, Artesoro baserrian lanpilo bat dugulako du gure baratxan. Gero arte! Ai, ama, Roberto, nola enalgo batuko ditaz. Han pasan unik egun ehar bat historiaz abokado zen, zenbat ikasi nun, eta egia zan ze filosofia hona dakan gizon honek. Bueno, gizon honek, eta behaien etxaldian, da behaien etxian. Egia zan dana organikoa, naturala, kompostakin, gustatu zitaiten asko. Eta jarraitu horrela, eta bakizu, nahez unien beste erreportaiain, da honea etorri berriro ere, nahez unian, gu irrikitan zuri entzuteko. Bezarka handi bat, eta gurian jarraituko du. Egia esan ze garrantzitsua dan konposta, egia esan nola esan duen basuan, nola naturalkitean, eta gukin bihar deula aldeun ondoena behe bezala iteko basuak itegun bezala, gure baratzak etekinak ateatzeko, ez da? Noski baiet, gainea behar da, lurretik hartzen dana gero bueltatzia. Hori da, bolurrak beria eukitzeko eta bihar deuna emateko, ez da? Hori da. Bueno, hemen txein deuna da, oliasko atea deu, ja egosi zaigulako, patata ere bai, eta arrautza ere bai. Ni laizter jungo naiz. Oliaskua desmigatzen esan deuna berta botatzeko, utziko du pixka gehiago iten tipula eta batzu ja, jarrikoet esnia mamilakin, eta zu lagundu gehiago zuritzen jungo gehiago. Zuritu eta bastoitxuak ingo ditugu. Nola egozita da hon, ez ditugu oso finak ingo bastoiak, bestela puskatzeko arrisku desente dakago, bale? Bale. Zuritu lasai, labanakin, edo nabazu eskukin ebai horrela. Bale, saiatuko naiz labanakin. Hori da. Bale, eta nizan bezala jarrikoet esnia mamilakin, eta jungo naiz, oiaskoa txikitzen. Bueno, badakit baratzaz, aparte, esan dezun bezala, olioa dazkazu, untxi dazkazu. Erlekin ez biltzezea, ez da? Bai, erliekin behi biltzen naiz, bai. Saiatzen naiz bentsat, ibiltzen, bai. Kontatu pixkat, zenbat erlauntza dazkazu, edo noizti dazkazu, nola kudeatzen dituzu? Asko ez dauzkat, horri biltzen naiz, 15 eta 20 kaja bitxarte horretan. Eta, bueno, nahikoa lan duko, listorra asuntuakin, barroakin bebai arazo handitxa dago. Kontatu jendia jakiteko, listorra asiatikoa asko ezautze zuen, belutina, ez da? Belutina hori, dala, abuztu bukara eta hilai hasieran, jata hor erleta juteia, eta erleak jatea juteia, eta kiston arazo dakago, ez da? Arazoan handitxa duko, agosto, zuk esaten duzun bezala, agostuan hasten da, agosto erdialdia bukaera aldian, eta isa diziembre arte edo abendu arte horri biltzen da, baina erasotzen erlia, baina eten gabe gaina. Ez dio usten ez da arnaz hartzen, batzutan gelditzeia erlantza barruan bildurtuta eta gana, ez da? Bai, eta erlantza barrura bezartzen da listorra, eta barruko genero guztia, erliak batuta dauken estixa eta polena jateko... Dana bere ganatzen dute, ez da? Bai, jan itxen dabe. Eta bestia barroana, jendeak ezautzeko zer dan barroa, eta hori ere bai da beste histori bat etorri zaiguna, eta... Bai, aspalditxik dago, eta barroa da akaro bat, bizkar gainean jartze jakona erliai, eta joaten da zurrupatzen, erlia zurrupatzen, orduan erlian dako kaltegarrixa da. Da, guretzako garrapata ehar bat, hori da. Txintxek buru neukitzia bezala, baino... Zorrixak edo dana dalakoa. Eta horrek egiten dionak, tratamenduak eta desente ban bihartzaio gaina, ez da hori ekiditeko, ez da? Tratamenduak, urtian 2 aldiz gutxienez epinin biajako, Eta, bai, nik pentsa saiatzen naiz estixak endu ondoren,
tratamentua jartzen jat, eta hor, pare bat hilabete dola hartzen jat, eta gero ja, udaberrixan berriro, arrankatzen da benian erlia, osea, lanian hasten daneako, berrio beste tratamentu bat epintzen dotzat. Hori da, izatikan garrantzitsua da, ez dila iten nahi dian bitartean tratamenduik ez eukitzia. Ez dila garbi etortzeko eta ez eukitzeko historikan. Vale. Eta, adibidez, hor, ze ateatze jozu gero, bakarrik ez dira, gaur egun jendek asko polen ateatzeula, propoleo ateatzeula, ez dakik gauza gehiore bai ateatze izkiozu. Bueno, propoleoa be batzutan ataatze jat, ez urtero, baina bai, batzutan bai, eta gero polena ez. Polena ez to batzen, zeatik lan handixa dauka. Egon biazara gainean, bai, egon biazara gainean, eta hortara. Hori lenguan balerdipekuak intziguen erreportai bat, uda baino lehen, eta behaiek nola polena ateatzen duten, baina bueno, behaiek horta dedikatzen dira, eta gila esan polena egin behar dana da esaten due. Polena usten dunean, trampatxo hoietan, une oro jun behartzea hartzea, zeatikan, bi egun pasatzen badia hemengo esetasunakin humedadiakin da, izorratu iten da polena. Orduan, bai, jun behar dela une oro, ez da? Bai, hortara dedikau biasa, eta ni, bai, gisa da, baratzakin nahikoa landaukat, eta orduan estixa, geixen bat estixa batzen dut. Saltzen dezu zerbait, edo dan etxeako erabiltzen dezu? Ez, saltzen dut, bai, baina, bueno, a ber, adibidez aurten ez dakit... Zenbat ateakoan? Zenbat urtengo dan. Zeatik, saiatu naiz, neguan asko galdu zien, orduan, udaberrixan ibili naiz, erreginak sortzen. Bai, nukleo berrik ateatzen, da nukleo berrik ateatzen, ez da? Izan du, izan dela uda bat, o udaberri bat, behaiek erregin asko bota dituztela, ez da? Baitxa, pizka gainean baldin bazare, kontrola huitzen dozu hori, baina... Bai, azkenian saiatu nahi zen nukleo berrixak itzen, eta nukleo berri horrek indarra hartu deixen. Negua ondo pasatzeko, eta ere bai listorra jaurreiteko, ez da? Hori da, ikusiko orduan esti gutxio izango da, eta gero, negua gogor heltzen dotzau. Eta horra adibidez, zuen bueltan badakigu erliak, loretatik bizi diala, loretatik baino lorek botatzen duen nektar eta polenetikan, ez da? Bai. Eta zein da zuen buelta hortan estigeiena sortzea izuen loraldia? Mil floresa. Mil floresa. Bergaran mil floresa da. Mila loria orduan, ez da? Bai, mila loria atzen dugu. Bai, Araban eta beste leku batzutan. Bai, juten diala loraldi konkretota, baina. Konkretotara, bai. Baina oso guztien dezu urte guztia eta orduan ja mila lorea jasotzen dezu, ez da? Hori da. Baina egongo, igual loraldin bat ez dakit akasillana, edo txiliarrana, o masustana, o baten batola esatezuela, hau da eharrena, honek itegu gehien. Geixena egisa da akasiana batzen dala, nire inguruan. Baina, klaro, akasia batzeko izenbia da, akasia loranda on sasoi hori egonbia da giro ona, eta giro ona, lana itxeko erliak. Eta urten adibidez, akasia loran horre onda, maiatza inguru horretan, eta maiatzan ez da huin egual giro ona. Lehenu etorri zian onak, ez da? Hori da, edo egon zan martzuan eta pirila oso bero aldixa, eta egisa da, netako nahi zen zea, horra proetzaune ban, nukleuak eta sortzeko, erregin barrixak eta estimulatzeko eta izateko, eta gero maiatzan adibidez, akasia loran egon danian, egun poli batzuk egon die, baina ez dakit. Ikusiko dugu. Bai, egualdixak asko esaten da, bai. Hori, nire bai nun kursillo txiki batola erlenatza asko gustatzen eta badakat erlauntzen bat, eta nola dan, beti oso desberdina da, gaina esatu, inoiz da hori da, segun ze loraldi da, baina segun ze giroiteon, igual loraldia da, baina eurila azteu, eta erliak alditutea, ez da? Hori da, ez da ulanik eitzen erliak, eta eurisakin etxako, eta lanbrua, eta etxako papez gustatzen, ez da ulanik eitzen. Eta nola moldatzea adibidez, auspua iteko, eta auspuen zua zerrekin iten dezu, ze sartzen dio zu hor potontzian? Dagona, lurren topatzen zu? Belarrondua gehiena. Geixen bat belarrondua, eta igual, harto ostuen ziku baldin baduzka horrepe bai erabiltzen ditu. Harto bixarrak eta? Bai, hori da. Jartzen dezunean, tragia, area jutezean ian, ez tezu triskantzaik eukitzen, de momentu batzuk ibar erlauntza iriki, azpiko iriki eta dana gainea torte zaizkizula, eta nola kudeatzen dezu, ni batzan korrika egizten naiz. Ez. Horre egon biazara lasai.
zu lasai baldin bazare, erlia behigerritzen dau, zu lasai zarela. Zure vibra sentitzen dituzte, ezta? Hori da. Orduan, egon biazara lasai. Eta aldik eta zarata gutxieu eitzen. Orduan, erlia tranquili, zu ikusten bazaitzu tranquil, bera tranquil egoten da. Bai. Eta keepotia oso lagungarri da. Bai. Eta beti ondo itxita zoaz? Ojute sabatutan eskularrui gabe eta balinte? Jute neiz, hain eta haino tapauta. Ez que hoi, gurire ingen unian kursioa askarrasko esan ziguen. Hau nahazu betu, erditik moztu? Eta mentxe jarri. Bai, esan ziguen. Hor ikusten dira Instagramen da sare sozialetan jende jutena erletegira eta ezer gabe eta erli gainean jarri eta zakita eta esategu. Baina hori ez da gure erlia, Gure erliak ziztada egite ditu eta ziztada eharra gaina bakarrik. Badaudela erle batzuk ez dakaela ziztada veneno ikan, ez da? Bueno, dare klase batzuk, Latinoameriketan da ikusten die, baina, bueno, guria ez da hori. Eta egisa da, osea, nik igerritxan hau, kaja berdina, udaberrixan joan, eta tranquil ikusten dozu, udazkenian joan, eta pipertuta, baina piperraua izan. Eta zer gatik gertatzen zaio hori? Nire kater lautza bat beti daola pikante. Pikante. Nire gaiztua diala, biurriak dia. Ez, bueno, pikante izango da, baina seguramente lana geixau ingo dauarek bestiak baina. Abai, Ni hortan behi gertxan hau, Osea, sofan gelditzen dianak, azkenean lan gutxu egiten du, ez da? Sofa gaina, ez dakit sofan gehatzen dienak edo, baina da, piperrena, auraze ez digeixen langilena. Bai, hortan konturatuta nao. Baina egisa da, segun ze sasoitan juten zaran, tranquilau edo nerviosu hau da. Bai, eta igual zer dia, igual behaie daudelako erregin arteatzen, o daude momentu batian zoze berezia egiten da ordun ez duen nahi zure presentzia edo, begira, ni beste teori bat, irakurri neban, ez dakit nuntuko joatan irakurtzia, beste teori bat daukat, da erregina umetzen danian, erregina urtetzen da behin bakarrik kajatik, erlauntzetatik, ez da? Eta urtetzen da umetzeko. Orduan, urten aldixak itxen ditu, zaten dabe, bueno, 8 edo 10 bat irten aldixak. Orduan, irtetzen danean, umetzen da zangano batekin, eta beran asitxa lagatzen dutza erregina. Erlemanduana, bai da. Hori da. Erlemandu hori hilitzen da, eta erregina bueltatzen da kajara. Apainduta epintzen dabe langileak, eta berrio beste irtenaldi bat itzen dago. Eta beste erlemando batekin umetzen da. Orduan, hasi desberdina nola hartzen daben, genetika desberdina hartzen dago. Orduan, horreatik, sasoi desberdinetan, zu juten bazara, kaja berdinera, batzutan erlia. Famili desberdina dago, ez da? Hori da, hasi desberdinetatik datoze erregin langileak, eta orduan dauke joera bat, tranquilaua edo agresiboa bat. Baina hori da, hasitxik datorrelako genetika hori. Ados, genetika beti gizonena, okerrena gizonena, Ez okerrena gizonena, baitzik eta... gizonena, baina egisa da, hori normala da, ez? Osea, segun ze hasi hartzen duzu... Baina enekin hori da, erregina berdinak bai hasi desberdinetako errutia egiten ditula. Claro. Vale, ze berezia. Ze berezia. Zangano desberdinetan. Ni kontuatzen naiz, giota gehiagoak itenean kontuatzen naiz giota gutxioak itela erlei buruz, Asko dugu ikasteko, Jupe, asko. Asko dugu, eta nipe bai, nipe asko irakurtzen dugu, usatze jata gaia, eta, bueno, egisa da, bueno, teoria hori be balidua izan aldala. Eta gero teoria bakoitzak beria, bilatu behar duzeatik, hau gertatzea, ez dakit nik usten dut jakien guruan bezala, batzuk esate duela, hau dala honena, bestiak hori jan behar dela, bestiak haragik ez dela jan behar, erlezainen inguruan ebai, bakoitzak bere filosofiak eta historia dazka, ez da? Noski baietz. Eta, dana eta zentzun, eta bakoitzak berea moldatu. Eta dana balidua. Eta dana balidua, egia esan. Ez que ez da berdina hemen, o bergaran, o herriberan, ez da? Azkenian dana aldatu iten da, loraldik, eta lekuk, eta... Eta egualdixak. Bueno, ikusten zuen hau ze itxura hartzen nahi da, Hau emango jo, guain, eur pixkat emango jo, eta jungo geha murrizten, botako jo esne pixka gehiago eta murrizten, eta bukaeran berdina ingo deu saldakin. Eta guantxe, jungo geha, aiala sukaldaritza eskola, nik ondo ezautzeten leku batea, nik ondo ezautzeten tipo baten gana, lordin gana, eta beak erakotziko du kutsatze gurutzatua kudeatzeko aholku honak. Oazen bertara.
Kaixo Joseba, ongitorri Zarautzera, Aiala Ostaritza eskolara. Ni Lordi Etxandu naiz, eskolako gozogintzako irakaslea eta sukaldaria. Eta gaur, sukaldetan, bai profesional eta bai etxetako sukaldetan batez ere orain udaran beroarekin gertatzen den arazo garrantzitsu bat esplikatzera nator. Kutsadura gurutzatua. Eta zer da kutsadura gurutzatua? Osagek desberdinek dituzten ezaugarri edo bakteriak erabilera desegokiarengatik bereien artean nahastea eta gure barruan bukatu daitezke eta horrek sortu guri gaixotasunak, alergiaren bat edo deserosotasun momenturen bat. Nola ekiditu dezakegu hori? Produktu bakoitzarekin bere materiala erabiliz. Sukaldaritza profesionalean osagei bakoitzari kolore bat ematen diogu. Orduan, hau ez da parexizan jolazteko, baizik eta hemen taulekin hasiko gara. Kolore berdea, barazkintzako izango litzateke. Kolore gorria, arraientzako. Urdina, arraientzako, eta hemen taula horia ez daukat, baina laban horia hegaztintzako izango litzateke. Etxean, ez dugunez, hainbeste kolorerik edo hainbeste taularik, zer egin beharko genuke? Garbitasuna mantendu. Erabiltzen dezuen bakoitzean, ondo garbitu eta batez ere desinfektatu. Nola? Lehenengo jaboiarekin garbitu eta gero desinfektate pixkat bota. Lixiba edo etxan dituzuen beste produkturen batekin. Eta horrela, jarraitu dezakezue erabiltzen taula berdina. Ondo lortu ondoren. Trapuezeekin ere arrisku handi egoten da. Beraz guk hemen sukalderako urdin erabiltzen dugu. Gela hotzerako gorria eta obredareko horia. Eta etxean nola egin? Segurazki etxean trapu bakarra edukiko duzue, beraz, erabiltzen dugun bakoitzean, jaboiarekin ondo garbitu. Eta arriskua duen beste faktore bat zin da, trapu lehorra. Hau bakarrik, gauza beroak hartzeko erabil behar dugu. Ez da, eskuak lehortzekoa. Beraz, eskuak garbitzeko, zein behar dugu, 20 segunduz jaboiak erekin ondo igurtzi eskuak, eta urazpian ondo aklaratu. Hau oso garrantzitsua da, zeren guk eskuarekin ikutzen duguna jendeak hauan sartuko du. Beraz, gure eskuen garbitasuna oso garrantzitsua da. Eta ondoren, sukaldeko paperarekin lehortu. Eta eskuak lehortzeko, esan dugun bezala, sukaldeko papera. Hau denok duzu etxean. Beraz, gogoratu gomendio guzti hauek. Batez ere etxean, alergikoren bat edo intolerantzaren bat baldin bat duzue. Jarraitu, zehatz-mehatz, eta horrela ez duzue arazorik edukiko. Joseba, badakizu, garbitasuna, helburu, mi esker, eta nahizun arte. Ondo pasa. Haupa Lordi jauna, ze aholku bereziak eta beharrezkoak, ez da? Bai. Egia esan, eske osasuna hauti sartzea eta gaixotasuna bai, ez da? Hombre, Orduan txukun ibili behar gea. Eskerrik asko Lordi, egia esan zuk esan dezun bezala ez dakau etxetan hainbeste koloretako tablateta koloretako labana, baina bai beti txukun garbitu, edo alde batetik indakeo buelta eman da beste aldean indakeo garbitzea bota, beti txukun ibili behar da, hori argita gauri. Bueno, indeuna da, hemen, egositako boniatua plantxa jarritugu, indeuna da, gatza eta olio pixka bota, eta hemen, nekanesne guztia bota diot, eta ibili nahi salda pixka botatzen. Pixka gehiago botako jo, bale? Eta hoen inbiar deuna da, prestatu, hemen bakarri falta zaiguna da, parmesano pixka botatzea raiatuta. Eta hemen inbiar dezuna da. Arrautza botako zu raiatuta, Bai. eta gero ere baita nabazu raiatuta botako zu oliba. Hola, Vale. 5 oliba raiatu eta arrautza guztia. Hau hobeto horrela jarri, eta horrela egin. Bale. Oso ondo. Venga, hoi zure kontu, nik aberra hoi gueltak ematen hasiko naiz, eta aldi berian kontatu zemuz, dijo baserriko erreleboa. Baldator urrenguak martxan baldator, zemi esan dezu laguntzen duela, baina ez dakit erreleboa hartzeko prest dauden, onola dakasun panorama. Asuntua ez da berreza. Ez da? Ez da berreza ez. Errelebua ez dakit, bigarre edo etxi zeizengo da, baina momentuz, irura dare ikasten, bueno... Hiru seme alaba dazkazu. Bai, hiru seme alaba dauzkat, nausixenak 26, ja beran lanetan hasitxa dago. Vale. Eta gero bigarrenak 23. Eta aura artean, ikasten dago. Vale. Eta hirugarrenak ontxe doia serian, unibertsitatera. Osea que... Egia esan ze garrantzitsua dan gaztetan ikastea, gio denbora gutxi otea, askotan ja sartzegean nun baiten da liauta. Eta gaine hor ikasteana gaztetan motxilan ematea beti,
eta gu esate zigun aitonak, ez da garaje bat eosi ber, hoi gordetzeko, hoi barruan ean batea, ez da? Hori da, nepe hori esate dut, denpori alperri galtzen ez ibiltzeko. Hoi da, Gero, ez da izeten nahi erreza, lanian azteza zenian unbaitzen, gero ikasten da itxeko. Eta norbait nahi badu bidaiatu, oso zein, urrutira, hizkuntzan berri bat ikasi azkenean, a ber, gero beti dago denboa. Baina murrizten juten da, umek etortzen dira, oipotekaen bat edo. Nagusi alda, ala itxen zaren einean, gero ardurak eta hartzen zoiaz. Hori da. Eta gero oso zaila da, gero... Hori da nakudeatzia, ez da? Hori da. A ber, nondakaten, hemen rea hori botako, joten men parnezan opiskat. Bueno, eta nola ikusten dezu bestela baserritar mundua, ez dakit? Ba, begira, nekazaritza mundua, nahi dabe errelebua eta jentia gazteia zartzia. Baina nik esaten dut, pena emoten dut baserritxak utzik ikustia. Eta ez da berdina nekazaritza izan, edo baserritxarra izan. Nik hor bixak bereizten itxen ditut. Zer berezitasun daka, o baserritarra o nekazaritzan ibiltzen? Ba, nekazaritza gaur egun jentiak hartzen dau enpresa bat bezala. Osea, nire orduak itxen ditut, eta gero ja tiempo libre. Eta baserritxarra, ez da horiola. Ez da horiola. Eta baserritxarra da, ja, beste filosofia batekin eoten da. Baserritxarra normalian kudeatzen dau hortua, kudeatzen dituz animali batzuk, kudeatzen dau etxia. Ingurua, Ingurua, eta da... Eta hor ekologikoak izan, eta dana bertan hasi, eta bertan bukatzu, ez da? Hori da, da zirkularra. Eta orduan... Nik hori ikusten dut, baserritxa ez da begiratzen baserritxa bezala. Ja, lanpostua bezala. Hori da. Nire pixkat identifikatua sentitzen nahi, nire bai hor terreno batzuk inoen bili nahiz da gauzak inda, bestiak inda. A ber, laguntzeko daude, ez da, gure bai, ez dakit nola esan, osea, hor goritikan daudenak, ez da? Baina... Zaila da bertan hastia, bertan norbaiten nahi duna bertan hasi, o bertan murgildu, azkenian oztopo topatzitu asko, ez da? Burokrazia larrei dago, nik hori ikusten dut. Burokrazia larrei, eta ez dara pentsatzen begira laguntzera baizik eta oztopuak epintzera. Eta nik uste dut hori aldatu beharra dagoela. Aldatu, baino asko gaina, ez da? Bai. Eta gure gurasuak zienak bereizten zeben. Kaletar jentia sana eta baserritxar jentia sana. Eta nik uste dut, nekazaritza munduan kaletar jentia sartzen ariz hasitza daola, baina kaletar mentalidadiakin. Eta nik uste dut hori aldatu inbia dela. Bai, bertan sartu berbazea, bertan murgildu bertzea, euneko egun, da bizimodu bat, lan postua baino. Eta familia bat azteko be, lagunak, laguntasun pizkat egon biako litzak, ez? Gu, pentsaizu, kanpoan bizi gara, ez dugu servizio publikoi, gure gaztiak ibili biagara, kalea, gora, eskolara, ekarri, eraman, eta azkenian, hori sobregasto bada, osea, inork ez dau begira... Horri begira, ez da inor konturatzen horrekin, eta konturatu beharra da, osea, tikan hau mantendu behar da, hau da Euskal Herria, hori izan da beti Euskal Herria. Hori da, eta baserritxak bizirik mantenitzia nahi badou, horretan laguntasun gehiago egon biako litzakiela. Oztopo gutxia. Bueno, hor falta zaiguna da, pixkat. Gatza, bale? Venga, beste oliba birrindu. Olioa ebai botako jau. Hola, bildurri gabe. Vale. Eta bai. Bueno, hementxe, inbiar deuna da. Hau jarri, ikusi zu patatatxua jarritu gula. Juan jarriko dugu goiazko pixkat. Venga, ni uste honekin, nola saltza egarra dakan behitu. Hola gehatu berdu, Hau, masakote gelditzen bada, bota salda gehiago, o bota esne gehiago, hola, xamurra gelditzeko. Hemen jarriko jo horrela. Buah, zeitxura, errein dugu, Carmen? Bai, edarra. Itxura edarra dauka. Buah. Gaina desberdina, eta erreza gainera, itxeko. Horrelaxe, eta guain hori hartuko goiara bat, gainetik botako jau pixkat, eta indeu gure platera. Eharra, oliasko berezia, peruko erara. Hementxe, ingo deuna da. Beitu, hemen botako jau pixkat horrela. Eta bai botako jotena da pixka patatai gainetik. Horrelaxe. Eta gero, historia bukatzeko. Aita, esati beti, Carmen, esei despistatu ellos, perezia jarri jok. Perezia da mundiala. Pero gauza erra da gaina,
Bueno, ba, Beran ikututxua emote dut zai. Bai, beran ikututxua, kolore pixkat, eta nola ez, osasungarria gaineak. Bueno, Carmen, mila eskarretortzeatik, jarraitu baratzan hor gudan nontzako elikagai honak iten. Bueno, saiatuko Eta naiz. guen saiatuko gea, plater berrik iten eta danoi goxatu arazten. Eskerrik asko etortzeatik. Bai, eskerrik asko. Agur lagunak, bihar arte. Agur.